Durangoko azokaren 54. edizio honek bigarren eguna du dagoeneko, eta gaurkoan izen abizenak dituko protagonistak. Izan ere, Iratxe Agilera artista urbanoak musika eta dantza urbanoa euskararekin bildutzen duen proiektu bati esker, Durangoko azokaren sormen beka irabazi du. Bestetik, Koldo Otamendi gure lankideak musika berritasunak bildu ditu eta horrekin batera beste asko bilduko du gaurko saio bereziak. Aurkeztu diren musika proiektu oso desberdinen artean, oso desberdinak eta oso interesgarrien artean, beka Euskal Herrian ere badugu zer esaterik musika urbanoaren inguruan Iratxe Agilerari ematea erabaki du epaimahaiak. Durangoko azokako sormen beka irabazi duzue, zorionak, nola sentitzen zarete? Gaude super ilusionatuta. Hau ez genuen espero eta guretzako eske da kriston aukera. Musika urbanoa euskarekin lotu duzu ez, nolako harremana da hori ezta? Berezia da, ze askotan ez dugu hori ikusten, zuek nola bizi duzu hori? Guk proiektua pentsatzen hasi ginenean, ikusi genuen Euskal Herrian falta bat dagoela eta falta hori da oraindik musika urbanoa ez dela llegatu. Eta horregatik lotu nahi izan dugu euskara musika urbanoarekin, osea, hemen falta delako. Nolako garrantzia dauka euskara musika urbanoan edo genero horretan zabaltzeak? Guretzat oso handia, ezken finean musika urbanoa da munduan gehien entzuten den musika. Eta hemen ez egotea, barrabia baten digu, orduan apostu hori egin nahi dugu. Dantzan eta besten ibiltzen zarete ez, proiektuan nondik nora doa? Hori da, orain bueltatxo bat eman behar diogu eta forma eman, baina bai, izango da proiektu bat, zeinetan martxa egongo den, perroeoa egongo den, eta hori, nahi dugu Euskal Herri guztia dantzan jartzea. Zuen erronka da Euskal Herria dantzan jartzea, hurrengo pausua zein izango da? Daukagun ideia da, udan kontzertuak ematea, eta urte bat barru, egongo gara ere hemen, Durangoko azokan. Hemen aurkeztuko duzue baita lana. Eta, lehen ekitalditxo bezalako bat izan duzue bertan, nola sentitu zarete? Oso urduri etorri gara, baina, ja hasi garenean guztia egiten, ja kendu zaizkigu nervioak eta asko disfrutatu egin dugu. Egun polita izan da. Orduan jarraituko duzue euskara, musika urbanoarekin nahasten, horrekin jolasten eta zorionak eta espero dugu datorren urtean hemen izatea. Ja ikusiko duzue urtean zehar zer ateratzen dugun, mila esker. Durangoko azokak bigarren eguna duia da. Musika talde garrantzitsuen estan aurrean kola izugarriak sortzen ari dira, diskoak sinatu eta sinatu ari dira hainbat talde. Zetak, Eskakeitan, edo ETS bezalako taldeen estanen aurrean, jendan dana biltzen ari da. Zazkel taldeak amaitu berri du bere emanaldia, ezpata dantza diskoa aurkeztu zuen, behintzat zuen zatia, nola joan da emanaldia? Hasieran arazo teknikoekin, nuelako nire burua entzuten, baina, ondo. Plaza hau oso beharrezkoa da guretzako. Proposamen polita ez, Eskola Zorroztu taldearekin disko bat erdibana grabatu, eta hemen plazaratzea elkarlana indako lan batean ez? Egia esan, gu oso pozik gaude, izan dugun lanarekin, emaitzarekin, eta Aizkorak Zorrozturekin daukagun harremanarekin noski, baina gainera azpimarratu behar da oso garrantzitsua dela azkenean, taldeok elkar laguntzea ez, eta oso pozik gaude horrekin azkenean. Beraz, estatu kolpea bidean da? Estatu kolpea hasi da ja, oraindik ez dakite hemen dauden askok, baina hasi da ja, hasi kontu zibili. Diskoa kalean, datotzen hilabetetan, nondik nora ibiliko zarete? Oraindik zain gaude, ia nork deituko gaituen, baina gu estatu kolpea emango dugunez, gira handia egingo dugu. Bidean topatuko gara, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei.
Willis Drummond taldeak ere disko berri ekarri du azokara, eta hori aurkezten hemen ditugu Felix, Xan eta Jurgi. Bueno, pozik disko berriarekin. Oso pozik egia egan, bai, lehen diska egiten duguna osoki hirukotean, eta bai egitean, bai orain, bai atzo jotzean ahotsenean oso ondo pasatugu, eta badugu kriston gogoa orain kontzertuan girari hasiera emateko. Atzoko kontzertu bero izan zen ahotsenean, baino taldeak 2020an hasiko ditu benetako aurkezpenak, ez? Bilbon eta Biarritzen ariko zarete, eta omenaldi horietarako sarrera berezi batzuk ere kaleratu dituzu, ez? Bai, hori da, oferta egiten duguna bakarrik Durangoko azokan, zedea erosiz gero, egiten dugu zedea gehi sarrera 20 eurotan, gero noski erosten alda ere sarrera bakarrik interneten bidez, baina bai hemen egiten dugu formula hori. Hori, aukerarekin bi kontzertu izango dira, bat Bilbon urtarrilaren 17an eta bestea Biarritzen urtarrilaren 21an. Momentuko Euskal Herrian egin ditugu aurkezpen bakarrak, hori eta gero joango girelako kanpora, sorta daukagu berriz joatea Japoniara, Australiara eta abar. Eta beraz hori, ospatzeko diskaren kaleratzea izango dira bi data hauek garrantzitsuenak. Xan, Willis Drummonden diskografi osoa hemen dago mahai gainean, baina gainera nobeda bezala, garaile gara egokituta USB batean diskografi osoa bildu duzue. Hori da, pasaden urtean DVD bat egin ginuen, eta konturatu ginen ez ginela batere modernoak, orduan aurten modernitateari ongi etorria egin diogu, eta bai, barre egiteko erraiten du, baina bai, disko guziak, gure diskografia guzia eta letra guzia ere aurkitzeko. Zenta beti jendeak erraiten digu musikaren aldetik badugula interesa eta letraren aldetik ere, orduan hor badaukera dena ongi irakurtzeko. Bikain, diskoa hemen izango da eskuragai, sarrerak ere, eta 2020etik aurrera zuzenean berriz ere. Hori da, rock'n'rollari berriz ekingo diogu, dakigun bezala. Bidean topatzen gara, eskerrik asko. Bai. Jaken irezake jolasean, dramak berriak dira tramak, persona ezberdin taulan eta izpiluan. Labasuk ere disko berriak kalatu du, Gerra izena du, ahotsenean egondo arratsean eta orain hemen dago, estanean diskoa sinatzen, jendearekin egoten eta pixka zure musika proposapena zabaltzen jendeari, ez? Zemuz junda alde batetik, ahotseneko kontzertua. Nahiko ondo ia esan da, ordua esen oso potentea, baina jende peio gerturatu egin da eta gustora. Ja zen garaia hemen emakumezko rapa entzutea hotzenean. Así que, poliki-poliki. Gerra da, kalatu duzun azkeneko disko hemen duko guze formato eta vinil formato ederrean ere. Zer dakar disko honek aurreko bi hauek ez dakartena? Aurreko diskan inaiz txerregina euskera hutsean zegoen, aurten egin dugu erdi eta erdi, badakin nondik natorren eta zein den nire borroka, eta egia zen da niri gustatzen zait asko bonbo kutxa hori potentea, baina nasketa pilo egin ditugu, badago rapa salsakin, rapa dantzalarekin, regearekin, jendea dantzatzeko eta disfrutatzeko eta gerra pertsonala hori zuntzitzeko, ez? Urteak atzera ziziren zu rapa egiten, gero urte batzutan musikatik kanpo ibili zinen, baina itzuli zarenetik, topera. Topera egun bihar, ez? Bai, urte pilo egon naiz gaizorik eta bueltan izan zen, erreferente berriak sortu behar ditugu eta bultzatu behar dugu rapa, ez? Azken finean Euskal Herrian punka, roka eta euskal musika eta olakoak bai, baina raperoak beti arraroak izan geha, ez? Orduan, indar pizka bat egin behar zen eta horretarago gaude. Ez dugu barkatuko egin zenutena, indartuekin gara gureak gelarretan. Beraz, diskoa kalean, hemendik aurrera nondik nora ibiliko zara? Beitua, azokan egongo gea eta astelenean bagoaz Alemaniara. Joango gara Frankfurtera eta ja datorren urterako daukagu bira hor montauta eta ni idazketa tailerrak egiten ditut, así que egongo gara topera. Arnaza hartu! Arnaza Iban Garziarekin gaude, egunon Iban? Kaixo, egunon, Asier. Gaurkoan ez youtuber, ez aurkezle modon, gaurkoan bota erronkara zatoz. Hori da, aurkezle bezala bota erronka nator. Bai, 3 aste zegoen geha pixkat bota erronka dinamizatzen Instagramen eta sare sozialetan. Pixkat euskal esamoldeak sustatzearen, ez?
guk euskara kolokial, hizkuntza kolokial hortan kalien ibiltzekeon esamolo jedanak batu, eta lehiaketa bat indegu horrekin, Labairu Fundazioakin batea. Eta jendeak nola zeuken aukera parte hartzeko lehiaketan? Behi oso aukera polita, erraza gaina, zuk hartzezu zure mugikorra, aukera hartzezu esamolde bat, eta esamolde hori irudikatuz, minutu bat azpitik bideo bat, sketch moduko bat grabatzezu, eta Instagramera igo, jarri bota bat raola, eta listo. Horrekin parte hartzen, eta sari potola daude, Mister Euskaldunen produktu batzuk, entxango batzuk, BBK Laizako entrada batzuk, Donostia Festivalerako ere bai, gazteentzat. Oso ondo, eta bestela zuz, bazara azokera etortzeko, ez, afizio duna? Bai, naiz, lehenko urtien etorri nintzen pare bat aliz baita ere, aurten honen eskusau hartuta, hemen nago baita ere, atzo etorri nintzen baita ere Entor Sarmienton kontzertua ikustea, gaur zetak ikustean ator, hemen todo fan, esateana. Eta gustatzen zait, bizkat ambiente hau, liburuak ikusi, diskak ikusi, ze ambiente da hon. Betxu, hortxe nahiz ikusten botzaban kartela. Hortxe ikusi zaitugu lehen. Hortxe ikusi den. Eta pixkatola ikusi zer dagoen, euskal kultura panorama nola di joan, eta ikusi pixkat. Oso ondo gozatu eta sari potolak entregatzen dituzuen. Bai, oso ondo, zuei, gero arte. Ez dakit nire, hausnarketa txiki bada, orain dela urte batzuk, gu daramagu denbora pila bat honea etortzen, garai baten ere Gizanek jartzezun postua eta bar, eta garai horretan oso argitalpen feminista gutxi zeuden. Eta urten esango nuke hori dela, nobedade, guapo bat, gauza pila bat daudela, estan askotan daudela gauza feministak, eta gu horrekin oso pozik gabiltza, ez gala ja bakarrak, toki askotan daudela, así que gustoa. Euskeratu dian, bigarren sexua eta eskafandrak egin duen lana edo katakrakek egin duen lana nik uste eta ipagarria dala. Lisipek ere, baintxe nobedadeak atea ditu, orduan, horiek ere jasotzeko gogoz, eta poesian ere ustete Mariluz Estebanena eroriko dala gaur. Bai, kaixo, egunon. 29 urte bete dira egunkaria sortu zenetik, eta Euskaldun giro baten ospatzeko modua da Durango azoka. Kasu horri buruz zebait izate? Bai, duela urte dexente sortu zen, gaurko egunen, abenduaren 6an, jende asko egindako lanaren ondorioz. Jende askoren ilusio izan zen, hasieran esaten zen ezinezkoa zela eta etzela sekulan etorriko, etzelako irakurleik, etzelako kazetarerik, etzelako publizitaterik, eta aurkitu zituzten kazetariak, irakurleak eta publizitatea erotziko zutenak, eta erosleak noski. Eta, zaurrezki euskal kultura nazioneko mendi honetan, oso mugarri garrantzitsua da. Egon den gauzarik importantenetako bat, bere garaian euskaltzaindiaren sorrera, gero euskal ikaskuntza, gero ikastoleen sorrera, gau eskolak eta ekaren sorrera, eta euskaldun eukariaren sorrera. Pareteko egutegiak eta gero agendak. Hori dira arrakastan diokatenak gurean, baina historikoa da. Jende asko etortzen da gurera bakarrik erostea edo agenda, edo pareteko egutegia. Eta gero bestelako keba daude eta besteak saltzen dira, baina gutxitxago saltzen dira besteak, ze urtean zehar ere baukate salbenta, ze hauek dira salbenta estazionala. Zeratik egin duzu erruleta edo zein da? Gure zaustapen taldeko jendeak egin du, da modu bat, jendeari opari bat ematen duzu fitxa detezkio, fitxa horrekin gero gu jendearen atzetik joango gara egunkaria saltzean, noski. Sasi berria gara oraindik, orentxirik dugu eta orduan ez da hola zer gertatu, zego etorri ez Guardia Zibilik erostea eta ez Polizia Nazionalik eta oraindik ez da ez etorriko dira baino. Bale, geixo, zelan da Durango azoka? Eharra, gu beti familien entortze geha eta gutzako da ia gabonak baino garrantzitsu. Baina urtengo berria izango izan hori, dala pixkat, baina ukitzen estresa eta horako gauzen aurrian relajatzeko eta hola visualizazioak egiteko historia bat. Oantxe itxi geha, ez? Betiko tokin gozaldu dugu eta egia esan momentuz goxo-goxo gaude. Gaurkoz behintzat lasai hasi da, baina badirudi jendea ari dela pixkanaka biltzen, eta jendea interesakin, galdezka, eta ondo hasi da behintzat. Hemen batez ere guk inorrez da ilegala kamisetak asko saldu ditugu, baina baita ere liburuak, xapoketan jokoa ere bai. Produktu asko ekarri ditugu aurten, eta nik uste dut nahiko orekatua izaten ari dela.
Esan didatenez, atzo desente jendea izan zen, lehenengo eguna izateko jende desente izan zen, eta irutzen zaigu, oraindik oso goiz da, ostiralaren gaude, baina irutzen zaigu egongo dela mugimendu asko eta bueno, pixka bat hortikan itxaropentsu gaude alde hortatik, bai. Bueno, ongi, atzoko bakizu lehenengo eguna beti nahiko berezia izaten dela, ikasle asko, lan eguna, eta bueno, gaur jende giro polita dago, jende desente, eta ikusiko dugu, ez daukat oraindik hola... Bueno, guretzat garrantzitsuena izaten da, nolabait aukera dugula gure irakurlei begietara begiratzeko, eta beraiekin zuzenean aurkeztutako liburu berriekin solasteko. Nik esanen nuke, nabaritzen dela gure laugarren Durangoko azoka dela, gure usta gutxika jasotzen ari garela, nabaritzen da testu feministen aldeko apustuak bere ondorioak dituela, jendea badatorla gure autorein bila, bai Federici, bai Davis, eta bueno, gu horrek asko postutzen gaitu. Ondo, nik uste urteroko lez, ez? Atzo ume pilo bat, jende pilo bat elkartu zen, eta gaur ja ikusten da jai eguna dela, eta askoz movimentu gehiago somatzen da, eta ondo, egia esan ondo. Hemen gaude Orekako diskaberriakin eta gure Alos Kuarteten diskaberriakin baita, eta egia esan moitzen ari da, espero baino asko da zobeto, osea, kontentu gaude. Nik uste aurtengo berezitasuna dela estetika, ez? Nola postu berriak egin dituzten eta ematen dio beste itxura bat azokari, eta nik uste jende eskertzen dela, ez dakit garbiago bezala da, edo diafanoago, eta komodoago ere nik esango nuke baietz. Etengabekoa izan da egun osoan zehar jende jarioa, atzera eta aurrera ibilira kontsumitzaileak, eta gaurko izarretako bat Einaute Lorrieta da, irteer argiak diskoa aurkeztu gure mikrofonoetan gainera. Bestetik, kabiagunean gamer hauntxiak antolatuta gamer eguna ospatu da gaur Durangoko azokan. Irteer argiak disko berriak kaleratu berri duzu, zer eragin nahi duzu entzularengan diskonekin? Nahiko nuke entzuleak disfrutatzea kantuekin. Niretzako asko zaindu dudan disko bat izan da bere atal guztietan. Heriotzaz, maitasunaz, bizitzaz hitz egiten duten kantuak dira, gai unibertsalak dira, baina oraingoan nire intentzioa izan da azkenengo urteetan gertatu zaizkidan guzti horiek, emozio guzti horiek aurrez aurre begiratu eta horien inguruan kantuak sortzea. Beti ere, izenburuak dioen bezala argirantz egin nahi duten kantuak dira, baina saiatu naiz sortzen dizkidaten emozio horietatik ez egiten, ez? Eta horre niretzako oso prozesu intensoa da hori. Beraz, guzti hori entzuleak jasoko balu, ni pozik. Deserria bezain politikoak diren gai ez hitz egiten duzula aipatu duzu, ez? Zenbaterainoko politikoak dira maitasuna, bizitza? Nik uste dut azkenengo urteetan gertatu den ziklo aldaketak niri bintzat lagundu dit nabarmen ikusten orain arte politikoak ez ziren gaiak oso politikoak direla. Maitasuna politikoa dela garbi dago. Arkitektura politikoa den bezala, edo aitatasuna politikoa den bezala, edo hezkuntza bera politikoa den bezala. Heriotza politikoa da, nola hiltzen garen, nola bizitzen garen, oso politikoa da. Eta bai saiatu naz, baita ere gai horiek hartzen eta pixkat ikuspegi horretatik aztertzen baita ere, ezta? Birarekin hasi zara baita ere, kontzertu batzuk eman dituzu da, nola dijoa hori? Oso ondo, abuztuan sartu ginen grabatzen, grabaketa bukatzen duzu eta ematen du argia ikusiko duzula eta ensaioak hasten dira, elkarrizketak hasten dira, eta 3 kontzertu eman ditugu, Andoainen, Urruñan eta Arriagan, pasan igandian, eta Arriago kontzertuaren ostean iruditzen zait hasi naizela pixkat orain aldazberan, pixkat Durango pasa, eta nago desiatzen kontzertuak ematen jarraitzeko. Aurreko nire proiektua soka boskote batekin egin nuen, eta berriro ere bajua, bateria eta oso gustora hartu ditut eta pila disfrutatzen ari naiz eta desiatzen nago. Abenduaren 22an gara Victoria Eugenian Donostian eta eguna kontatzen nago. Ara jun eta kantua kantatzeko.
irtera argi ez gabiltzala, badago argia azokan garrantzitsua da hemen ez, entzulekin egotea, zelako zuretzako ez hemen egon alizatea? Bai, lehen galdetzen zidaten baita ere, eta ni gogoratzen naiz oso txikian nintzenean etortzen nintzela ikastolatik. Eta nire urteroko zita bat izan da, beti, ez dut uste inoiz etorri gabe gelditu naizenik. Hasieran beti diskoak eta erostera, nire lehenengo disko guztiak hemen erosiak dira, eta etxean dauzkatena jarrita, eta ez dakit, ikusten dut, nire Durangoko azokaren konpren kronika bat ematen du, nire diskoen albumak, eta nork esango zidan orduan, nire diskoak aurkestera etorriko nintzala, eta gero badauka, entzulearekin aurrez aurre hitz egiten duzula, jasotzituzu aurrez aurre bere sensazioak. Publikoa asko eta asko oso zintzoa da, eta esate dizu, hau gustatu zait, hau ez zait gustatzen. Eta niretzako ederra izaten da hori. Guzti hori jaso, eta gero egiten da, norberaren irakurketa. Eta hori zuzenean jasotzeko oso aukera gutxi egoten da, kontzertutan ez dago olako esparru lasai antzeko bat. Hemen egia da, jende asko dagoenean, ez duela azti handirik ematen jendearekin egoteko, baina sensazioa bai jasotzen dira, eta hori ederra da. Eta bazoegoekin momentu ematen hemendik irten eta bueltatxo bat eman, zerbait erosteko? Bai, egingo dut. Gainera etxian esan dizkidaten, nire seme-alabek eta amak eta zen nahi duten, eta nik ere fitxauta daukat hortik zeo zer. Eta gero beti gustatzen zait, ez ustean harrapatzen dudan zer hori, erostea. Nik normalean Gabonetako opari guztiak Durangon egiten ditut. Osea, batetik urte guztian disfrutatzeko artelanak eta diskoak eta liburuak eta erosten ditugu. Eta bestetik Gabonetako zera hori resolbitzen dut 3 egunetan. Bueno, zer moduz, urtero etortzen zarete zuek azokara? Saiatzen gara. Bai, lan egiten dugu etortzeko, bai. Eta zer etortzen zarete, pixkat diskoak, liburuak eta horrelako proiektuak fitxatzera, edo dirua ere uzten duzu normalean? Usten dugu. Bai, batzuetan etortzen gara begiratzera, baina azkenean beti zeo zer jausten da. Eta urtengoan, baltzen ukaten aurretik ere zerbait fitxatua... Ez, bai, begiratzen gatoz apur bat, eta ber, zer dagoen. Bueno, Tere, zertzara urtero etortzen den horietakoa? Bai, urtero etortzen gara, da euskararen alde, pilo bat egin behar du, eta, bueno, etxe momentu da, además, injarran jartzen duguena, osea, que, onator behar da, urtero. Eta nungo zara, Tere? Minekakoa. Aizu, Tere, ze etortzen zara, fitxatzera ze nobedade dauden, ze berritasun dauden? Bai, bueno, egutzen du, ja, gore zerrenda bat eintze, eta, bueno, atxagana, edo zarraina indiana, edo, gauke, segitzen duen geure eta gero umianzako, lobantzako bere bai, apurtxu bete ikusten gauzi, ezer aldara erosi, eta bueno. Literatura zalea zara zuzta? Bai, asko ere ikusten du, eta bai, oso bai. Behintzetan egin du eitzen az etorten urtero, baina, bueno, igezen nintzen etorri, eta urten, sin falta. Entzuten duzu Bizkaitarra zera, ezta? Bai, Gernikarra naz. Osake, gertutxo. Bai, ondo etorgara, harin, ondo aparke dugu, eta jazta. Eta, imaginatzen zuek ere Durangaldea ezagutuko duzuela, ezta? Zertzarete azoka, kanpo kaldean ere festa eta trago batzuk hartzeko? Bai, eitzen dugu, eta gaur aprobetzeko gu baskalduten joateko be bai, eta bueno, egune paseu, behintzet. Bai, ez da azoka ez da bakarrik landagunekoa baizik eta kanpokoa ere bada, ez da plan? Apurruet herriz ikusi eta poteio apurtzuet, eta bueno, kontzerturen bat beko inziduten bada be bai, ba bueno. Zorontzarrak biak. Bai, nik gazteitzen ikaste dut, ikusentzunezko bai gradu bat, orduen, sois de los míos. Eta zer, urtero etortzen zarete Durangoko azokara? Bai, neu bai, urtero etortzen da. Nire enalia da, bai. Eta zer nolako esperientzia, esperatzen nuen hainbeste jende, hainbeste... Egia esan ez, nahiko girona dau eta oso ondo daudena. Eta zuk esan duzu urtero etortzen zarela, zeretan etortzen zara, liburuak erostera, musika... Diskak, bueno, ja erosio daz batzuk, eta gero adrunatzen naz, esaten dut, bueno, azten naz bategaz, gero esan, bueno, hau be, eta hori. Bueno, ba animo lanean eta gozatzeko tarterik ere hartu, aprobetxatu, Bueno, Garazi, urteroko zita, ezta? Bai, Durangoko azoka, hainben egon behar gera, eta, bueno, kontra txikiak egiten, Gabonetako eta dena.
Eta momentuz ikusten dut eskuan baduzula zerbait, zer erori da? Bai, bueno, oraingoz musika erori da, eta Izaroren diska berria oraindik ez duna aurkeztu, baina primizian eta erosteko aukera hemen eduki dugu, así que hori erosiet, eta gero baita ere, hau, ziklikak gara, hau lagun batentza da, beraz, ez dakit oso ondo zer dan, baina Eta nola da posible atera eztan disko bat erostea? Sistema berri bat da ematen dunez, eta honekin egiten dezuna da erosi orain, eta gero kode batekin diska eskatzen duzu eta aurkezpena baino astebete lehenago etxera iristen zaizu. Begiraz, orain ordaindu txarteltxo hauek ematen dizkizute, ez? Izaroren estanean, eta ondoren diskoa etxean nahizu, zen modernidade. Bai, dana berritu dugu, eta musika munduare berritu inda. Eta musika gunean gaude oraintxe bertan, imaginatzen du literaturara ere pasako zarela? Bai, pixkat poesia, pixkat erosi behar, eta baita ere eleberri batzuk eta, fitxatu da azkatenak, apuntatuta eta baintxe noarea zuzenean. Bai, egun hauek nahiko berezitsuak izaten diraz. Eta guretzako oso politza, bizia nagusia da herrian eta oso politza benetan. Eta ondoan bizita, egunero etortzen zarete edo nola egiten duzu? Guatxo etorri ginen ikastolagaz, baina eske ja etortzen gara urtero, zeia gara hemen guek orduen. Ohitura bintza badaukazu, Bai, urtero egoten gara hemen eta egunero etorten gara, bai. Carmen, usuen, ondik antzatozte, Gu erbutik gatoz. Eta zer moduz, urteroko zita dugu, ezta? Urtero etortzen gara, bai. Eta urten ere, sekolako jendetza, ezta? Baina, nahiko gustora ibiltzeko, jendia badabil, baina, gustora ibiltzeko, guraldi ona, primeran, oso gustora. Eta hemen ikusi dugu Durangoko azokara etortzen diren pertsonek plan ezberdina dituztela batzuk joteatzera, kontzertuetara, zuek dirua gastatzera, zer egiten duzu? Gu gatoz bintzen libururen bat erostera. Begira. Beti daukagu asmo hori, libururen bat, gero musika taldeak ere ikusteko. Zuri zeintzu gustatzen zaizkizu, xue? Toti? Bai, Nurrene. Gustatzen zaizu Nurren serie guztia eta musikarietatik? Gatibu. Gatibu gustatzen zaizu? Argazki atera dugu eta ja pose. Begira, ze ondo. Totirena, urtero erosten dugu liburuan. Eta sekulako hilarak izaten ditu Totik, Bai. Sinadura lortzeko bai, igual erosteko zein beste, baina bere urte betetzeak orain direnez, beti eskatzen du opari hori. Zorionak. Egun pasa hemen, familia eta posik. Fitxatu zerbait eta olentzero hori ere eskatzeko zerbait gorde, Bale, egingo dugu. Orain egingo dugu aber zer nahi dugun eta gero kartan. Urtze egin gaude, gaur gamer eguna da gurek abian zer egin duzu gaur egun honetan? Bai, goizean hitzaldi batzuk eduki ditugu, urtean zehar euskaratutako jokuak erakutsi ditugu. Horien artean, Starfighter, Mini Industry, gero egon da bomben joku bat Keep Talking and Nobody Explodes, eta holako jokuak azaldu ditugu nolakoa diran eta nola itzuli ditugun da horrelako kontuak, eta orain arratzaldean ari gera joku horiek erakusten eta guztiekin jolasten. Nolako garrantzia dauka horrelako jokoak euskaratzeak? Garrantzi oso handia, ikusi besterik ez dago, beteta dago, dana, gaztez beteta dago, eta gaztentzako eta izaldian euskeraz edukitzeko behar dugu, edukiak behar dira, bideojokoa behar dira, denetarik ez da, eta gu hortara gatoz. Eta polita izango da kontsumitzaileekin edo gaztetxonekin hemen egotea eta beraiekin jolastea, lehenengo pertsonan? Bai, Durangoko azoka beti da polita, urte guztien egindako lana erakusteko eta ikustea, esfortzu horrek merezi duela, ezta? Eta oso gustora etortzera. Eta egiten duzuen hau nolako erronka da ez? Nolako lekua dauka euskal jokogintzak? Erronka zaila esango nuke, oso jende gutxi da ontara dabilena, gehienak kanpotarra dira, eta orduan enpresa internazionalekin eta bestelako kanpoko jendearekin ibili behar izaten dugu burrukan euskaratzeko eta bat eta beste, ezta? Ea pixkanaka zerbait hasten den, egia esan enpresa ia bat ere ez dago euskaraz garatzen duena, eta hori falta da, ea behingoz hasten diren, ez dakit. Aurrea begirako erronkak zeintzuk dira edo ez da izertan nahi zaret orain? Bai, gure aldetik jarraituko dugu jokuak euskaratzen, erakusten euskaraz ere jolastu daitekeela, eta aparte mintegiak eta holako hausnarketa gune batzuk eta sortzen ditugu, hemen zer egin daitekeen ikusteko, ezta? Eta eskolak badaude, enpresa txiki batzuk ere bai, baina beharko du genuke ez dakit nola esan, holako ingurune on bat sortzea,
behingoz hasi gaitezen euskarazko bideojokoak ekoizten. Behintzat martxan bazaudete, beraz, gogotsu ez, arlo honen barruan behintzat. Bai, ez da gutxi, eta hola jarraituko dezagun. Eta horiek gaurko egunak eman dituenak, gogoratu larun bat eta igandean ere albistegi berezia eskainiko dizuegula Hamaika telebistan eta une oro hamaika.eus webgunean eguneroko laburpenak ikusgai dituzuela.